Atortxurroketa zer pentsatzen dudan? Uste dut gauza ederra dela, orain arte beharrezkoa izan dela, oraindik ere beharrezkoa dela, espero dudala aurrerago beharrezkoa ez izatea. Esan nahi du urte bat gehiago, jendeak arriskuan jarri duela bere bizitza, joateko ikustera bere laguna edo bere senidea. Noski baietz, pena merezi du. Lan handia da, utzi behar dituzu beste gauza batzuk aparte ez, oporrak, baina bai, merezi du ikusita ze emaitza lortzen den. No sé si hay otra palabra que lo defina mejor, pero para mí es el espíritu de Atortxo. Es esa fuerza que tenemos todos y nos juntamos y nos unimos. Gustatuko litzaidake Atortxo bukatzea ahalik eta azkarren, eta egin behar badugu Atortxo berezi bat egin dezagun ospatzeko presoen afera konpondu egin dela behingoz, ez? Preso politiko eta iheslarien eskubideen urraketak berdin jarraitzen duen bitartean, guk egingo ditugula egin behar diren guztiak.